min hartuko duzu horrela. Adiz lokuzioak egin, eman eta hartu aditzekin. Kaixo, zer moduz, ikasteko gogoz? Gaur gertatzen zaizkizun egoerei buruz hitz egingo duzu. Ez dakit kontatu dizuedan, baina ni baldar samarra naiz, eta askotan izaten ditut istripu txikiak. Eren egun adibidez, korrikan indoan autobusa hartzera. Kalean erori eta min hartu nuen belaunean. Eta atzo berriro. Afaria prestatzean, ia su eman nion sukaldeari. Orduan, oihu egin nuen, eta bizilaguna etorri zen laguntzera. Eskerrak. Zuri ere horrelako egoera gertatzen zaizkizu? Bideo zati honetan, Beñat eta Eki kirollegiko gimnasiora joan dira. Aizu, parkatu. Bai! Gaizki ari zara. Zer? Pisu gehiegi hartu duzu. Min hartuko duzu horrela. Probatu bestarik eta bat. Euskaraz asko dira egin, hartu eta eman aditzekin osatzen diren aditz lokuzioak. Lokuzio hauek izen bati aditz bat gehituz osatzen dira. Eta bi elementuen artean lotura berezia sortzen da. Ez beti, baina gehienetan izena mugagabean deklinatzen da. Adibidez, Ekik alde egin nahi du gimnasiotik. Aditz lokuzioa alde egin da. Alde izena mugagabean deklinatzen da. Eta baiezko esaldietan ez du mugatzailerik hartzen. Egin, hartu eta eman aditzak nork sistemakoak dira, baina ez dute objekturik hartzen. Objektua izena bera da. Alde, hitz, min, zu, lo, adibidez. Gero, hitz egingo dut entrenatzailearekin. Ez dut minik hartu entrenamenduan. Kiroldegitik etorri nahi zenean, lo hartu dut. Beraz, ez dira zuzenak adibidez, esaldi bat, hitz egingo dut entrenatzailearekin, edo zure etxean, gau bat lo egingo dut. Ezezko esaldietan, aditz lokuzio batzuek partitibua, zerik kasua hartua aldute. Gaur, hauek bakarrik aipatuko ditugu. Lo egin edo lo hartu, min hartu edo min eman, eta lan egin. Egitura honakoa da. Ez partikula, ondoren aditz laguntzailea, gero izena nahi bada partitiboan edo zerik kasuan, eta azkenik aditza. Adibidez, mendian erori egin naiz, baina ez dut minik hartu. Nekatuta nago, baina ezin dut lorik egin. Alferrutxa zara, ez duzu lanik egin. Aukeratu aditza. Egin, eman edo hartu. Ekik alde egin nahi du gimnasiotik. Gero hitz egingo dut entrenatzailearekin. Adierazi zein den zuzena. Zure etxean loa hartu dut, ala zure etxean lo hartu dut. Zure etxean lo hartu dut. Aukeratu eta osatu esaldi hauek. Nekatuta nago, baina ezin dut lorik egin. Mendian erori naiz, baina ez dut minik hartu. Aditz lokuzioak egin, eman eta hartu aditzekin. Baiezko esaldiak. Aditz lokuzioak egin, eman eta hartu aditzekin. Ezezko esaldiak. Agur, hurren arte!